Aipatu egin didate, egun on guztioi, aipatu egin didate kafe usaina igarri egiten dela eta, Piñatek luzetxo egin du eta, egia esan eskartzen diogu, ez, indako alegina. Izti horinik gainera hasierako hausnarketa nik egin nahiko nuke, joera dugulako negara egiteko eta besteek plazaratzen dutena edo ikusita, askotan joera hori agertzen da berri hori, ez? Baina, hala eta guztiz ere, ona etorri gara, gehien bat kontatzera, zer egiten dugun, baliabide eskas horiekin askotan, baina, hala eta guztiz ere, lehen inmak aipatu dugun bezalase, guk baikorrak gara, eta beti aleginak egin behar ditugu, modu batean edo bestean, eta kontua da, ez garela inoiz geldirik egoten, ez? Labur bilduz, esangot, udal mailan edo udaletan gauzatzen dugun beti ere kontuan izan da, lehen aipatu den bezala ume eta gazteekin zer ikusia dukaten ekintzetara joko dugula, soilik, eta hiru ardatz edo hiru helburu estrategikoetara joko dugu, transmisioa edo ondorengoratzea, erabilera eta kalitatea. Kontuan izan da, udaletan ondorengotaratzean edo transmisioan lehen aipatu den bezala askotan ez dakigu hartzailea bera nor den, bai edo gurasoak edo askotan umetxoak, norengandik jasotzen duen eta hori. Hori apartutzeko dugu, baina bai aipatuko ditu dela, labur-labur bada ere, hori, zeintzuk diren, zeil udalok, nolabait edo, amankomunian edo, egin dezakegun refrito horretatik ateratako ondorioak, ez. Baitugu Euskalduntze kanpaina batzuk, guraso eta adinekoei zuzendutakoak, jubilatuak tartean daude, jubilatuak ere paper handia jokatzen dute ziurenik gure seme-alaben eziketan, eta horiei ere balore hori eman nahi diegu, ez. Izan ere gainera, berri hori aipatu behar dugu gure gunea erabate erdalduna dela, eta bereziki halako aleginak egin behar direla, beti ere kontuan izan da, zer eskatzen duten, ordutegiak, mailak eta barrez. Bigarren batean, oparitu euskaraz edo euskarazko produktuen katalogoa, hau da, 16 urte bitarteko haur eta gaztentzako katalogoa, gurasoen transmisioarekin ere jokatzen dugu, nola baita edo, berri hori izango dute erdalduna den gune batean behintzat euskal produzioa bertan izateko eta hurbiltzeko. Aurre matrikulazio kanpaina, honetan aski ezaguna da, udalen implikazioa askotan zabala da, eta apostua egiten da, nik uste politikarien aldetikan ere askotan, implikazio zuzena da, euskaldunak diren ereduen aldekoa, ez. Bestaldetikan seme-alabentzako zaintzaileak, hori ikusi da gabeziak existitzen direla askotan seme-alabak norekin itzi nahi diren ere ikusten delako askotan jende euskalduna bilatzea zaila dela oso. Orduan horretan udalok laguntza ematen dugu eta nolabait edo zerrendak eta irekitzen ditugu, nolabait edo elkartrukatze hori gauzatzeko, ez. Erabaileari dagokion kontuan, aski oso erasumean aipatuko dut hori, udalekoak edo udako kanpamenduak edo inkluso askotan hiriko koloniak direnak, ez? Horiek euskara zerbitzuek prestatzen dituzte, askotan igual pentsatu den beharko da kultura arlokoek ere zer ikusi izango dutela horietan, baina gure ardura da eta gustora egiten dugu. Ludoteka, hori eskolaz kanpoko esparrua betetzen duena, euskaranen aldeko jaietoko autobusak, honetan ikusi da kontua dela, berriro esangot, gunea erdalduna ez denean askotan gazteei kasu honetan laguntza edo behintzat bideratu egin behar ditugula gune euskaldunetara jotzeko eta horretarako hori da helburua, honen helburua. Ondo pasatzeaz gain, ondo pasatuko dute ziurenik, baina aparte guk zabaldu nahi diegu eta aukera eman nahi diegu gune euskaldun batean edo momentu euskaldun batean gozatzeko, ez. Begirale titulua eskolatzeko ikastaroa, honetan esango dizuet bakarrik gabeziak ditugula eta gabezia horietan jendea prest edo formatua izatea bada horietako bat. Eta horretarako guk behar ditugu baliabide horiek herrian bertan eta horretarako udalok egiten dugu ahalegin berezia
bertan izateko, formakuntza emoteko, eta behar denean olako batez be eskolaz kanpoko ekintzetan eta barretan olako jende euskalduna izateko. Aisialdiko ekintzak, hemen denetik sartzen dugu, euskara zerbitzuko tokatzen zaigo denetik, baina besteak beste olentzero, euskal astea, eta bar. Elikadura kontuan aipamen bi, toponimia eta Durangoko azoka. Toponimian buru belarri gaude, udal guztiok ikusita ondarea badaukagula, baina aski edo oso gehiegi zaindu gabe, eta orduan ohartu gara eta orain gabiltzu horretan guztiok nolabait edo dokumentazioa bilatzen eta gaur egun nik uste dut guztiok mapetan islatzeko. Eta esan dut Durangoko azoka, eta honen helburua eta izango litzateke euskal produkziora hurbiltzea eta nola ez gune edo leku euskaldun batera edo hurbiltzea. Hori udaleari dagokion kontuan. Ikastetxeen kontuan, ikastetxeekin batera udalok hainbat lan egiten ditugu eta bete egiten dugu ikastetxeko normalkuntza arduradunekin. Funtzean, berriro ere, 3 ardatz horiek, transmisioa, erabilera eta elikadura, aski ezaguna dituzu guztiok pentsatzen dut nik, baina hobeto ziurenik, baina funtzean, esango dizuet zertan ibiltzen garen une honetan. Eskolako lanetan, seme-alabei nola lagundu, honetan gurasoen esku utzi nahi diegu, gurasoen esku utzi nahi dugu gehien bat, askotan tresneria behar dutela eskolako lanetan laguntzeko nolabait edo kontuan izan da, guraso erdalduna direla eta baliabide horiek behar izango dituztela. Horrekin jokatuko dugu gida baten bidez eta tailer baten bidez. Euskal jolasak, helburua berriro ere transmisioari laguntzea da kontua, eta bolakoetan nik uste dut gainera kostaka bada ere porka-porka sartzen nahi direla. Erabilera kontuan berbalagun daukagu, eta eskualde osoan oso esperientzia polita gauzatzen ari da, eta erabilera txokoak osatzen ari dira, eta gurasoen kasuan sortzen ari da gurasoen txokotxoak, nik aipatuko nituzken ben hartzenean eta aiaran osatzen direnak oso egokiak direlako, eta benetan ikusten da eraginkorrak direla. Bestaldetikan Euskabentura daukagu eta barnetegiak. Euskabentura, honetan esango dugu gazteei begira planteatutako ekintza bat dela. Gazteei eman nahi zaie euskaraz bizitzeko aukera, beti ere eskolaz kanpoko ekintza bat izango balitz moduan, baina elkarlanean beste ikastetxeetako jendearekin. Batxilergo kontuan egiten da, eta batez be laudio aritzen da honetan, eta arrakastatsua izaten da. Barnetegiak horretan ere udalok laguntzen dugu. Hau eskolaz kanpoko ekintza bat da, baina barnetegien kontuan nik baino beto jakingo duzue zein garrantzitsua den umetxoak edo ikasleak aritzea ezoiko gune batean klaseko lagunekin eta ikaskideekin, baina euskaraz aritzen, eta egia esan nire ustetan ziurenik oso esperientzia, nik uste dute ondorioak ateratzeko moduko esperientzia izango dela ziurenik. Elikadura kontuan, bertsogintza eskoletan daukagu, eta gure kasuan egiten dugu Arabako bertsozaleen elkartearekin batera. Garai batean egin zen eskolaz kanpoko orduetan, eta urtearen arabera arrakastatsuak izaten ziren edo ez. Egun txertatu dugu ikastetxeen programazioan edo, eta guztiok egiten dugu, eta pospozik gaude. Hori zer da, mehatxua, bai ez? Egia esan
oso ezaguna denez egia esan ez du gauza handirik aipatuko, baina esan dezagun bakarrik bertsogintzak bai ematen duela aukera behintzat elkartrukeak egiteko beste ikastetxeekin batera, eta hori ere beti oso aberatsa izaten da. Begirale eta zaintzaileko motivazio saioak, euskara erabiltzeko era ez formalean, askotan begibistan geratzen delako hori landu beharreko kontua dela, benetako erabilera askotan arlo ez formalean gehiagotan landu behar dela, ez dela ere ematen du, zaila dela askotan, ez dakit, begiraleak ezoiko gune batetik edo euskara erabiltzea, ez. Amaitzen nahi naiz, eta komentatu nahi nuen Amurrion ematen diren ekintza bi, batetik Euskal Liburuen Aretoa edo Astea, liburutegiarekin batera, osatzen dena, eta etorkinentzako euskaratzokoak. Hau aipatzekoa da, lehendabiziko urtea delako, ikus egin da etorkinen gaineko hausnarketa zabala Amurrion, eta kasu honetan udalak aurre ikusi du zerbait egin behar zela etorkinei lagundu alizateko, inmersio hori, hizkuntza inmersio hori egin alizateko, ez? Hortarako udalak errekurtsoak luzatu ditu eta une honetan txoko horiek gauzatu ditu. Ikusi egin beharko da ikasturtearen bukaeran ebaluazioa egiten denean, aberrea benetan espero genuena bete den, ez? Eta azkenengoz, Gaztezula aldizkari, aipatu da, irakurriz gozatu, hori gaztei zuzendutako, batxilergo gaztei zuzendutako ekintza dela, berez euskaraz irakurtzen jarraitzeko aukera eman nahiko zaie, harpidetza luzatzen zaie, eta esan dezagun, holakoetan ziurenik benetan arrakastatua izaten dela, eta behintzat hor utzune hori gazteak direnean askotan irakurtzeari usten dioten momentu horretan, nolabait edo zubia egiteko baliogarria dela, ez. Eta azkenengoz toponomia lanketa ikastetxetan. Lehen esan dut, gabiltzala guztiok buru belarri toponimia lan honetan, ezkendu, oraindik ere. Eta, hurrengo pausua izan daiteke, eta nik uste dut bideratuta daukagula guztiok buruan behintzat, toponimia lana osatu nahiko dugula ikastetxeekin batera, bertako ondaria ere jasotzeko, eta unitate didaktikoen bidez nolabait edo ikaslei ere aukera emoteko, ez?